Vitorian gaudela aprobetxatuz, gaur geokatxin pixka bat praktikatuko dugu. Baldeabellano erritik balonsaderora joango gera eta bertan izkutatuta dagoen altxorra bilatzen saiatuko gera. Era balonsaderora eta hemen atzean ikus ditzakezuen zezenak urtero erabiltzen dituzte San Juan jaietan. Sorian oso ezaguna dira San Juan jaiak eta San Juan gauaren ondorengo lehenengo asteazkenean hiritarrak ona igotzen dira zezenak hirira jesteko. Geokatxina GPS-arekin jolastuz ingurune ezberdinak ezagutzeko aitzakia da. Jendeak objektuak izkutatzen dituzte toki zehatz batzuetan, GPS-arekin kokaleku hori gorde, eta interneten jakinarazten dute nun izkutatu dituzte. Internetetik waypoint edo kokaleku bat jetxi, eta geure GPS-arekin objektu horiek bilatu, aurkitu, eta bertan geure seinalea utzi behar dugu. Azken finean, altxorraren bila jokoaren antzerako zerbait da, baina ingurune naturaletan edo hirugunetan jolastu daitekena. Bagoaz, altxorraren bila. Geokatxinera jolasteko behar dira GPS-a eta iparrorratza. Gure kasuan Android sistema eragilea darabilen sakeleko mugikor bat daukagu eta Loka izeneko aplikazio bat darabilgu horretarako. ¿A cuántos metros estamos? 9, 8. Geokatxinera gerturatu ahala mugikorra soinua egiten hasi da. Horrek esan nahi du dagoeneko gertu gaudela. Una caja de galletas. Sí, he visto la bolsa, pero no sabía que era eso. Claro, tiene que estar para que no se moje. Iniciada por Lobo Solitario, el 13 de agosto de 2007, hace dos años. Caja de pastillas, Juanola. Pues eso se lo han llevado, chaval. Se habrá acabado. Pone contenido inicial, caja de pastillas Juanola, bola de mundo, coche miniatura, telescopio de juguete. Deja los lápices por si algún jugador no lo trae, no trae boli. Nosotros. Para dejar su anotación. Buena caza, Lobo Solitario. Long time que el reggae resonó en mi piel. Y se hace long time.
Topatu dugu balonsaderoko geokatxina, ikusi dezakezuenez taper bat da, ba, hemen nota batzuk eta dauzka idatziak. Eta barruan, ba, jendeak utzi dituen, mendik pasadiren geokatxer ezberdinek utzi dituzten hainbat objektu. Guztietan kuadernotxo bat egoten da, apuntatzeko hemen dikigaro zarela eta geokatxina topatu duzula. Eta gero beste hainbat gauza, ba, kalendario bat, egutegi bat, txorroskilo bat, iaberotxo bat, beste panpin bat, eta rolako gauzatxoak. Guk utziko dugu geurea ere bai, eta ona iristen den urrengoa, ba, zerbait gozoa janai badu, txupatxusa utziko dugu barruan. Geokatxin bat aurkitu ostean, beti berriz ere bere tokian utzi behar da. Atzetik datozenek ere aurkitu aldezaten. Que je suis un soldat de Jah. Long, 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 long time. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be.